Egon da egunero. Abenduaren 8 izan da egunik jendetsuena. Azokako gune guztietan ere aforoa bete da ekitaldi askotan eta azokako autobus zerbitzua ere handitu behar izan da eskariari aurre egiteko. Edizio honetan salmentak oso onak izan dira, osasun krisia heldu aurreko kopuruetara helduz eta kasu askotan gaindituz ere. Sormen lan ugari, gurean gaur magazinera. Abenduak 12 ditu gaur, astelena da eta Durangoko azoka bukatu berri biharamunean balorazioak egiteko ordua heldu da eta nor hobeto hori egiteko Gerediaga elkarteko komunikazio arduraduna baino. Iñigo Esposito, eguerdion. Ez dakit Iñigo kentzuten gaituen. Ez duten zuten. Ez gaitu entzuten. Zaiatuko gara berriro ere zurekin harremanetan jartzen Iñigo, orain arte. Zalantzarik gabe, dena den kulturzaleek aurrez aurreko azokari lehentasuna eman diote online dendaren aldean, izan ere denda digitalean erosketak nabarmen jaitsi dira iazko kopuruekin alderatuta, eta 4 egunetan 434 eskaera egin dira guztira 1700 ia produktuekin. Oso mugituak, jende asko eta salmenta handikoak izan dira. Mugimendua egon da, harritu egin naiz. Baita ere nire pertzepzioa, nien naiz egon urte guztietan, orduan badaukat baita ere pandemia garaia buruan eta horrela, eta pasan urtean ere saldu zen. Aurton nik ikusi dut gehiago saldu dela. Lehengo egun honetan normalean hori ikaslek etortzen dira batez be, eta oso egun polita da, zen azkenean basaoz etorkizuneko irakurlek edo lantzen. Egon da jende asko, eskoletatik etorri dira aurra asko, lan baterako behar dute sinadura bat, galderak egitera eta bar, baina divertigarria, gia esan naiz aspertu. Itxaropentsuak, ez daukagu daturik oraindik, baina nolabait orain arte izan ditugun sensazioak onak dira. Aurreikuspena, nik uste dut hori guztio gaudela begiratzen orain dela 2 urte edo izan genituen hori azoka horiek, horren modukoa baldin bada pospozik atako ginateke. Nik uste dut etorri gariela apurtxo bat, jakin baik zeta gatozen, ez? Estreñekoz, hori da. Orduan ia jendiak zela erantzuten dauen eta gu guruna da baita jentiak gu ezagutzia. Ez dakit, gu ezkea amengo talde importantia, baina nik uste salduko ala. Sendabela reparatzea da batetik, aurten atera duguna, gero urteroko egutegiak, jendak horiek ditugu, eta materialak dira, kalendarioak, takoak, publikazio ezberdina dauzkagu. Etorri gara nobedade birekin, eta hauek dira album eta esperoan. Eta, interesgarriak dira, pizka bat, album dago oinarrituta album izeneko antzeslan batean, jiran egon dira urte osoan zehar, eta orain argitaratu dugu antzeslan horren testua. Memori jolas bat, hau da, tipiko jolasteko kartairi buelta emunda eta topau biozula bikotia, memori jolasa, oso polita bai. Atera dut disko hau, beldurrarekin dantzan izenekoa, atera zen justo lehengo astean, eta egongo naiz ostiralean aurkezten ahotsenean eguerdiko 12-an. Hortxe ikusi ditugu sortzaileak Durangoko azokan zehar zenolako kezkak zituzten, zenolako ziurgabetasun puntua ere, baina orain azoka igarota balorazioak egiteko ordua heldu da, eta esan bezala Iñigo Esposito Gerediaga elkarteko komunikazio arduradunarekin egingo dugu bat, eguerdion Iñigo. Eguerdion. Zenolako zaporea? Bai, orain entzuten dut. Bai, ezta? Zenolako zaporea utzi du aurtengoak? Egia zen aurre ikuspenak beteta eta pozik gaude. Azokako 57. edizionen balorazio positibo bat egiten dugu. Urte 2 ezoikoak izan dira, eta urten kulturaren plazak ohiko formatua berreskuratu du. Eta 5 eguneko estanda bat bizi izan dugu Durangon, ospatzeko urtia izan da, berriz elkartzekoa, kulturaren plazai berriro ere bizi eman dio, eta giro hori egunero sumatu dugu azokan, eta oso eskertuta gaude. Igarri da baita ere jendeak eman duen erantzunean, ez? Bisitari kopuruan, ez? Zen nolakoak izan dira aurtengoak?
Bai, azokako 5 egunak esango genuke oso jendetsuak izan diala, etengabe izan da bisitarien joan etorria egun guztietan, egunero landako gunea beteta egon da, eta nabarmentzekoa abenduaren 8 izan dela egunik jendetsuena. Azokako gune guztioetan ere aforoa bete da ekitaldi askotan, azokako autobus zerbitzua ere handitu behar izan da eskariari aurre egiteko, pixka bat hori argazki orokorra bisitariei dagokionez eta ekitaldiei eman zaien erantzunei dagokionez. Durangoko azoka bete-beteta ikusi dugu egunotan, baina ikusleak izan dira edo erosleak ere? Salmentei dagokionez, hainbat parte hartzailek nabarmendu dute edizio honetan salmentak oso onak izan diala, osasun krisia heldu aurreko kopuruetara heldu diala eta askotan ere gainditu dutela. Sormen lan ugari agortu zaizkigu, ibilbide luzeko sortzaileen kasuan, baina baita artista hasi berri askoi ere, eta zalantzari gabe kulturzalek aurrez aurreko azokaren autua egin dute online dendan aldean. Hemendik aurrera ez, eta baina azoka amaituta, datorren urterakoari begira bai, baina erronka ez berriro ere, eta aipatu duzuenez, azoka ez dadila oasi bat izan ez, nola egin hori urtean zehar edatzeko? Egia da, hausnarketa hori dela, eta erronka hori dela ez, azkenian 5 egun hauetan bizitako estanda horri, nolabait ere ez etetea. Eta Euskal Herri oson zehar zabaltzia ez, azkenian bai herriz herri eta hiriburuz hiriburu, nolabait ere Durangon sentitu dugun komunitatea hau zabaltzen jarraitzea. Hori, da dena den badaukazue data jarrita, datorren urterako, ez da? Bai, atzo itxira ekitaldian iragarri bezala, 58. Durangoko azoka abenduaren 6-tik 10-era ospatuko dugu, eta orain baloratzeko unea da, ondo egindako gauzak ikusi, gaizki egindakoak hobetu, eta edizio berri bati heltzeko gogo biziz gabe baita. Oso ondo, Iñigo Esposito, Geride Galkartetik, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Eta Durangoko azokan badakizue gaurkotasun handiko aldarrikapenak ere biltzen direla, esaterako euskal gizartean babes-zabala duten eskaerak, euskal presoen aldeko manifestazioa besteak beste egin dute Durangon, sarek deituta giza eskubideen nazioarteko egunaren baitan. Eta sareko eledunek Espainiako Auzitegi Nazionalaren jarrera salatu dute, eta mendekuan oinarritutako erabaki judizialak hartzea, eta eskuin mutur politikoaren postulatu politikoak bere egitea leporatu diote. Giza eskubideen eguna den honetan, Durangon bildu gara 3. graduen erregresioa salatzeko. Egun Eusko Jaurlaritzak 33 presori arrezagutu die 3. gradua eta beraz erdi askatasuna. 33 horietatik Entzutegi Nazionaleko fiskalak 23 elegin ditu. 23 horietatik 6 berriro ere espetxera bidali ditu 2. gradua arrezagutuz, eta oraindik ere 13 daude ebazpenaren zain. Beraz, nabaria da, Entzutegi Nazionalak muzin egiten diola presondegietako profesionalek hartzen dituzten erabakiei, era sistematiko batean, eta eslegezko era batean, eta beraz, dei egiten diegu, eragile politiko, sozial, sindikal, eta nola ez herritarrei urtarriak 7an egingo den manifestazioan parte har dezaten du. Esaten ari gara, bero sumatu dutela giroa aurtengo azokan lanean egon direnek, eta Hamaika Telebista bertan izan da baita ere, Aiara de Horreta, konta iguzu nolakoa izan da aurtengoa? Kultur estanda izan da Durangoko azoka. Durangon
kulturaren plazari berriro ere bizia emateko giroa egon da. Izan ere aurreikuspenak beteta eta pozik amaitutzat eman dute 57. Durangoko azoka. 2 urteren ostean azokak aurrez aurreko eta murrizketarik gabeko formatua berreskuratu du. Hala, Gerediaga elkarteak adierazi duenez, ospatzeko urtea izan da aurtengoa. Oro har, pandemia aurreko salmenta volumena berreskuratu du azokak gainera, eta 5 egunak oso jendetsuak izan direnez, denda digitalaren erosketak nabarmen jaitsi dira aurreko edizioarekin alderatuta. Gaurtik aurrera halaber, azokak herriz herri jarraituko du Zu non handa ekimenari esker, eta Euskal Herriko 122 saltokitan azokako literatur nobedadeak eskuratzeko aukera egongo da. Aurte lehenengo aldiz gainera sortzaileek liburu aurkezpenak egingo dituzte 55 dendatan. Eta hurrengo data 58. Durangoko azoka abenduaren 6-tik 11 ospatuko da Durangon. Mintzo direla diote xorie, esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren, hori diote baikorrin ere mugalari hoie, mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau diona. Mugimendu handiko egunak izan dira Gerediaga elkartearentzat, sortzaileentzat eta baita hedabideentzat ere. 11 telebista Durangoko azokan izan da 5 egunen jarraipena eginez, eta horrez gain emakume digitalak Euskal Komunitate Digitalean izeneko aurkezpena egin du baita ere. Izan ere 11 telebistak lerro estrategikoa du, genero parekidetasuna eta berau garatzeko ahalegina espazio telebizibo digitalean. Aiara de Horreta. Aro digitala abiada bizikoa da. Emakumek kuantitatiboki naiz kualitatiboki aurrera egin dute espazio digitalean, baina eragozpenak eta arrakalak ere agerian geratu dira. Bada 11 telebistak lerro estrategikoa du, genero parikidetasuna eta berau garatzeko ahaleginan telebista digitalean. Horrela 11 telebista Durangoko azokan izan da, eta horrez gain emakume digitalak Euskal Komunitate Digitalean izeneko aurkezpena egin du 11 telebistak. Hala, genero parekidetasuna mugarri, aldutako erreferente direnekin emakumeen ekarpen digitala balioan jartzea izan da mai inguruaren helburua. Digitalizazioa egin duen jauzi honetan, emakumeen parte-hartze kualitatibo eta kuantitatibo hori ere baldintza, aukera, posizio eta erabaketatik garen da noski, horrela bat jarri nahi dugu. Euskal Komunitate Digitala zari garenean, egunero sartutetzen dut datuetan irakurtzen bagoa zela, zer konsumitzen den non eta Euskaldunak Euskal Komunitate hori nola gaude barriatuta eta horaren zeuturak ari garen eraikitzen digitalaren mundu erabat global honetan, ezta? Dituak bat ez, bai kontuan gara askoz ere konprometitua bat direla emakumeak digitalki, bai, hori arrastori jaso dezakegu analitiken bitartez, eta hortaz konturatu garatzen dira. Eta pixkaltzatzen ere Euskal Mugak gainditzeko, zanateko telebista digitala dazen mugak gainditu, eta mundu osora, komunidade digital Euskal Mundu osora sartu egiteko. Horrekin lotuta, pagabitzalanak ademen artifizialarekin, eta hori bali aduneko genuke, Euskal Ikasten ari diren erreztasuna jartzeko, horrekin pertsonek ere, sentzurezkoak
jarraitu izateko, eta zergaitik ez adena artifizialak ematen du gaitasuna eta bere ere, beste hizkuntza batzuetara, edo batzuetaki teknologiara iristeko. Musika zuzenean saioko lantaldea ere izan da Durangoko azokan, eta hainbat sortzaile eta musikariekin batera izan da Koldo Otamendi aurkezlea elkarrizketak egiten, eta azken nobedadeak aurkezten baita ere. Esaterako, Sea Maiz taldearekin izan da, disko berria eskutan. Sea Maizek ere disko berria duz, Durangora ekarri duen emaitza, Bininon eta zen argitaratu dute, zer topa dezakogu bertan? Bueno, bagia esan danetarik, daukagu menu degustazioan itzela, azkenean nahi dugu 10 abesti, 5 ekoizle ezberdinekin, 4 estudio ezberdinetan, orduan badago dantzatzeko, badaude abesti lasaiagoak, badaude abesti rockero punkiagoak, eta elektronika ere, orduan uste dut dagoela danetarik pizka bat, eta gainera hori leku askotan probatutako gauza ezberdinekin. Ruben, horietako kantu batzu ja dagoeneko argitaratua daude, beste batzuk ere berrikuntza dira, ez? Bai, hori da, joan gara abestiak ateratzen, egiten genituen einean, eta holan egin ditugu bikoteak. Eta ziren Adore, Suborrokasi, produktore batekin zeudela eginda, gero, bueno, ez dizu esango titulu guztia, baina holan taldeka, binaka. Eta ja diska osatzeko faltatzen ziren 4 abesti edo. Pare bat Aritz Aranburu Bilboko produktore batek, bueno, Splizazpiko abeslariak ekoiztuta, eta beste biak ziren... Beste Paco Lokorekin egindakoa, bata da justo Rozalenekin egin genuena, baina berriro grabatuta dago, eta Adorekin menakuraia bestia, azkenan diskoari titula ematen diona. Imaginatzen dut diskoa kalean, zuzeneko omenaldiak etorriko direla, dagoeneko aurkeztu duzue afitxa, kontzertu pila bat, edo diotako asko Euskal Herritik kanpora. Bai, Euskal Herrian hasten gara Miarritzen eta Balen, otsaiak 11, eta gero ja beste batak ez dakizkit da, Madrilera goaz, Oviedo bebai, gero Galiziara bebai, Alemaniara, Bartzelonara, Bilbo, Donosti, Iruña eta Gasteiz. Horrekin godoguz maiatzera arte, eta gero, bueno, ja, datorrenak joango gara ikusten. Baina hori da, ja, daukagu pres hasiera bira izango dana, Adorekin menakuraia disko aurkezteko. Baderki, kontzertuan ikusten gara, eskerrik asko. Venga, musandi bat. Eta Durangoko azoka alde batera utzita, Osakidetzak krisian murgilduta jarraitzen du. Gaur goizean ere Donostiako ospitaleko atarian osasun langile ugarik protesta egin dute, herritarrak lagun zituztela. Osakidetzan kargugabetu dituzten lankideak atzera berriz euren karguetara itzultzea eskatzea egin dute bilkura. Izan ere, Osakidetzaren eredu vertikalak asko kezkatzen die eta aldatu beharra dagoela aldarrikatu dute Aiara de Urreta. Osakidetzak Donostiako eziko zerbitzu burua kargugabetu izana zerezana eman du. Osakidetza krisi betean dago. Osasun langileek eta herritarrek Jaurlaritzaren eta Osakidetzaren kudeaketa salatu dute eta kargugabetu zituzten eta euren dimisioa aurkeztu zuten langileak euren postuetara itzultzea eskatu dute. Egoera kezkagarria dela ohartarazi dute eta horrek eragin zuzena du langile eta herritarren mobilizazioetan. Izan ere, Osakidetzaren eredu vertikala kezkatzen die langilei. Osasun sailari erabakitzeko gaitasuna aitortu arren beharginek uste dute erabakitzeko gaitasuna izan beharko luketela. Gainera Osakidetzako langileen behin-behinekotasuna ere kritikatu dute. Feliz Zubia, Donostiako ziuko burua. Baina iruditzen zaigu egoera kezkagarria dela eta horregatik ari gara mugitzen. Osakidetzaren eredu vertikalak asko kezkatzen gaituela. Eredu aldatu beharra dago. Noski ardura duenak erabakitzeko ahalmena ere behar duela. Eta onartzen diogu gaitasun hori eta gainera osasun sailari eta Osakidetzari horretarako gaitasuna duela eta behar duela eta erabakitzeko ahalmena beraiena dela. Baina horrekin batera gure iritzi ere kontuan hartu behar dutela iruditzen zaigu, ze pazientearen aldamenean gaudenak geu gara eta gure iritzia kontuan hartu gabe gaizki goazela iruditzen zaigu. Osakidetzaren pertsonal politikak ere kezkatzen gaitu. Ezin da inbesteko behin-behinekotasuna izan, langileok tratu hobea behar dugu. Eta hori ala espaldin bada horrek ere kalitateari eragiten dio, ez? Eta 3 printzipio hauek kontuan hartuta,
Iruditzen zaigu arazoa ez dela Donostian fokalizatu behar. Osasun sistema guztiak duen arazo bada, urtetatik datorren arazo bada, eta hau ez da berehalakoan konponduko, eta gu formula magikorik ez dugu. Baina lanean gabiltzan profesionalak albora utzita, gaizki joango da. Aste bete igaro da, Donostialdeko erakunde sanitario integratuko 2 zuzendari kargugabetu zituztenetik eta egoera ez da oraindik baretu. Lehendakariak Sagardui sailburua defendatu du elkarrizketa batean eta harrituta geratu da medikuek antolaketa erabakiak zalantzan jartzen dituztelako. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu. Zerbitzu buruek euren protestei utzi diete goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian. Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartitzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorioz zuzendaritza talde ia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardui osasun sailburuak agerraldia egin zuen esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea eziaren kasuan partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buren aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen astelehen honetan egin duten bezala. Zerbitzu buru ez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek. Kargugabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testu inguru honetan azken egunotan Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da. Era horretan Inigo Urkullu lehendakariak gogorarazi du osasun saila eta osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontze saiatzen ari direla. Baina oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota osakidetzako zuzendaritzaren deirik jaso. Era berean kexu dira Eusko Jaurlaritzako osasun sailak eta osakidetzak ez dietelako erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Zerbitzu buruen hitzetan hurbiltzeko borondaterik ez diote ikusten osakidetzaren zuzendaritzari. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Horixe momentuz dagoen egoera, gaur goizean zehar espero dira Gotzone Sagardui osasun sailburuaren adierazpen gehiago gaiaren inguruan eta goizean zehar emango dizuegu horren berri ere. Baina gaiz aldatu behar dugu, gaurtik aurrera Gasteizen hiri autobusak doakoak izango direlako 12 urte zazpikoentzat. Hain zuzen ere doan bidaiatuko dute Tubisaren garraio zerbitzuan, 5 urtetik berakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraio hori eta bete behar diren baldintzak dira bat txartela izatea eta udaletxeko webguneko formularioa betetzea. 12 urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Gasteiz da Euskadin neurri hau onartu duen hiriburu bakarra. Gasteizko alkateak, Gorka Hurtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida hasi zenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta ez zen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauzak horrela, Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute doainik garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere, eta aurrera eraman dute proposamena. Txartela 5 eta 11 urteko adin tarteko umei emango zaie, izan ere 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa.
Eta Urduñako hilerrian garai bateko espetxe frankistaren 41 biktimaren gorpuzkiak aurkitu ditu Arantza Zientzia elkarteak. Desobiratze lanak egiten aritu dira azken egunotan Eusko Jaurlaritzaren Gerra Zibileko desagertuen bilaketa programaren baitan eta induzketa lanak amaituta Urduñako hilerrian esan bezala 1939tik 1941 diktadura frankistak Urduñako espetxe zentralean hildako presoen gorpuzkiak lurpetik ateratzeko. Zirenetik igarotako denborak identifikazioa zailtzen badu ere, Jaurlaritzak frankismoaren biktimak identifikatzeko programa bat du zabalik eta kontaktua du Urduñako espetxe frankistako biktimen 36 familiekin. 17 DNA lagin ditu dagoeneko eta desobiratze lanei esker Bizkaiko hirian dagoen espetxe frankistaren 40 biktima aurkitu dituzte dagoeneko. Eta gai zaldatuta, larun batean intzuliko da Euskal presoen aldeko jaialdia, atortxurroki jaialdia zuzen ere, Atarrabian ospatuko da aurtengoan ere, abenduaren 17an larun bat honetan. 27. edizioa izango da aurtengoa, aldarrikapenez beterik datorrena aurten, ez eta geroz eta gutxiago diren zakabanatuta dauden Euskal presoak. Egitarau zabala prestatu dute aurtengorako, horrekin utziko zaituztegu, eta jarraian intzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurean izango dugu Idurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Orain arte. eseri zaidan neska horrek ez daki berak daraman jertxea erantziniola behin beste bati barrurantz begiratzen du berak leiotik alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen bihotzak salto egin dio giratu da eskerrak bera ez dena bada beste norbaitentzat norbait ordea nahi gabe ukitzen diogu elkarri efemeridea.
bakarrik minez ospatzen ditugulako. Ez gaude gunkarietan tabernan autobusetan gaude, talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe. Efemerideak gugan zauriak direlako, norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako. Ez gaude gunkarietan tabernan autobusetan gaude, elkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Idurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, eguerdion. Eguerdion zuei ere. Durangoko azoka amaitu berritan ere galdetu behar dizugu, lehenik eta behin, ez nolako balorazioa egiten duzu aurtengoaz? Nik nerea egingo dut, hau da nik ikusi dudana, eta egia esan aurten ez naiz asko ibili, asteazkenean izan nintzen, baina lan kontuekin lotuta ibili nintzen, orduan ikusmiran ibiltzeko nahi baina denbora gutxiagorekin. Baina, entzun dudanez, ikusi dudanez, etxekoak ere izan dira eta jendetza, giro ederra, eta gainera espazio bat berreskuratzearen sentsazioa, pandemia osteko aje luze honetan, berriro ere jendetsu eta plazan bagarela adierazteko gogoz nik uste dut. Eta euskara eta euskal kultura ere ausputzeko, modu bat. Hori da, eta nolabait elkarrekin egoteak, aritzeak, ematen dio, beste indar bat, jardunari. Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi, hartu duzu Paul Bilbaoren lekukoa, hemendik aurrera zu arituko zara Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi giza, emakumea zara. Honek ere, ziklo aldaketa ekarriko du? Egia esan, azken egunetan asko ari nahi zentzuten, ziklo aldaketaren ideia, eta hainbatetan esan dut eta errepikatuko dut, errepikatzea importantea dela iruditzen zait. Ziklo aldaketak ez dira egun batetik bestera gertatzen, eta uste dut Euskalgintza ere aspalditxoan ari dela bere burua berpentsatzen, ikusten mundua asko aldatu dela azken denboretan, Euskal Herria ere bai, eta nolabait hortara egokitzeko lan bat egiten. Lan sakon bat esango nuke gainera Euskalgintza bera ere askotarikoa da, orduan askotariko horren barruan, esparru desberdinetatik, datoz gogoeta eta diskurso eta praktika berri diferenteak. Baina ziklo horren barruan, hau da, barrutik, lehengoan kargu hartze ekitaldeko hitzartzean esaten nuen, ondoko korronteak, itxaslasterrak izaten direla, benetako aldaketak ekartzen dituztenak, eta itxaslaster horretan egon den gogoetetako bat nik uste dut badela Euskalgintzan, jendarteko beste arlo guztietan bezala, sexu genero sistemaren ikuspegitik beste begiratu bat ere behartzela, edo berrikusi behartzirela praktika batzuk. Orduan, ez dut uste nirekin eta zehazki emakumea naizelako erabat ziklo berri bat hasiko denik, baina bai aldaketa batzuk, sakoneko aldaketa batzuk Euskalgintzan ere gertatzen ari direla, eta nik nire ikuspegi feministatik ere, emakume izateaz gain feminista ere banaizelako, saiatuko naiz aldaketatxo horiek bultzatzen. Bai, esaten nuen batez ere zure ibilbidea ikusita ekarpenak egin dituzulako Euskalgintzan eta feminismoaren gurutzaketa horretan eta aliantzaen eraketan, bata bestea gabe ulertu daiteke zure ustez? Euskalgintza eta feminismoa esan nahi duzu? Jende asko ulertzen ditu, badago jendea feminismoa ulertzen duena, baita Euskal Herrian ere Euskalgintzari lotu gabe, eta zilegi da, feminismoa ere askotarikoa delako, eta badago Euskalgintzaren parte bat ere, feminismoarena ez duena hain argi ikusten, eta hori ere zilegi da. Baina niretzako bien baturak konfluentzia oso interesgarri bat sortzen dute. Lore Agirrerekin batera aztertu dute gai hau, hizkuntza eta genero hizkuntza praktikak eta sexu genero sistema nola gurutzatzen diren, eta gure ikuspegitik behintzat edo gure azterketatik ondorioetako bat bada, sexu genero sistemak menderakuntzarako erabiltzen dituen mekanismoak eta hizkuntzen auzian, hizkuntza hegemonikoek beste batzuk menpean hartzeko erabiltzen dituztenak oso antzerakoak direla, eta beraz hortik askatzeko edo eraldaketa prozesuak sortzeko mekanismoak ere oso antzekoak izan daitezkela. Gertatzen da, hizkuntza gatazkarekin, hizkuntza auziarekin eta feminismoarekin, baina gertatzen da baita ere
gure botere sistema komplexu honetan, menderakuntza egoeran dauden beste hainbat egoerarekin, ezta? Eragileen arteko harremanak ehuntzea da dena den azken urteetako helburu nagusia Euskalgintzaren Kontseiluarentzat, batu saldatu dinamika ospotu zenuten iaz, zenolako jarraipena izango du honek? Bueno, batu saldatu justu martxan dago, ezta? Oraintsu hilabete dela gutxi gora bera sortu zen batu saldatu dinamika horren talde eragilea, pixka bat ez dakienarentzako uler dezan, batu saldatu dinamika, kontseiluak bultzatutako dinamika bat da, nolabait eragile, Euskalgintzako eragileak, baina baita ere Euskalgintzatik kanpoko eragileak, Euskararen biziberritze honetara ekartzeko, hiru zutoin esan dezagun dauzkala, batetik adostasuna, eta bestetik ezagutzaren unibertsalizazioa eta hirugarren oina edo litzateke euskaldunontzako erabilera eremu erosoak sortzea, edo bestera batera esan da niri gustatzen zait esatea, euskaldunentzako bizitza bizigarriak nolabait eratzea. Orduan, hor eragile asko daude, duela urte bete egin zen dinamika beraren aurkezpena, osotasun horren lenda biziko ehuntzea, eta orain azken prozesua da, hortik talde eragile bat sortu dela. Eta askotariko eragileak esate baterako, Atletik Fundazioa dago bertan, baina gutun soziala ere bertan dago, LGTBI mugimendua dago, Mondragon Korporazioa dago, hau da, Euskal Gizarteko oso tankera desberdinetako eragileak daude elkarrekin, eta hori da importantea. Zergatik uste duzu dela garrantzitsua eragileen arteko batuketa hori? Batzutan zalantzan jartzen den arren, Euskal Gizartean Euskararen biziberritze prozesuarekiko adostasun handi xamarra dagoelako. Batzutan gero, nolabait maila politikora edo politika esaten diogun eremu horretara eramatea kostatzen den adostasuna esan nahi dut, ezta. Orduan, nolabait gerora neurri politiko zehatzak ekartzeko eta benetan sendoak izan daitezen, ekimen soziala, sustar sozial, jendartean ondo errotuta egoteare importantea da, geroko politikak indartsuago izan daitezen. Eta bultzagarri izan daitezen, batzutan politikari eta agintarientzat ere. Uste duzu hildo horretatik erabaki politikoetan gizarte eragileek beharaina pisua dutela? Orokorrean, Idurre Eskizabelen ustez ez, nik uste dut, nolabait, eta ez Euskal Herria bakarrik, munduari begira jarrita, politika egiteko moduek zerbait badute faltan dela, eragiletza sozial hori, jendartea bera, behar beste ordezkatzea, ez da? Horregatik aipatu izan duzu erakunde publikoetatik edo eta politika publikoetatik izan behar duela garrantzia hizkuntza politikak? Ideia gehiago da nolabait politika esaten diogun alderdien joko horretatik kanpo edo hauteskunde zikloek determinatzen dituzten politika egiteko modu horietatik kanpo. Alderantziz, nik uste dut Euskararen biziberritzeak momentu honetan behar duena politika publikoak direla, politika publiko sendoak, baina nolabait aterako ditugunak alderdien eremu horretatik eta interes orokorrera, begira, jarriko ditugunak epe luzekoak izan daitezela, horregatik esaten dut eta esaten dugu, hauteskunde zikloetatik kanpo, eta uste dut hori dela benetan, olako Euskararen biziberritzea eraldaketa sozialeko prozesu bat da, eta eraldaketa sozialeko prozesuak baldin eta jendartean adostuta baldin badago, ardatzekoak direla, epe luzera pentsatu behar dira, eta etor daitezken erresistentziei egiteko, zer aldaketa prozesu guztiek ekartzen dituzte eurekin erresistentziak ere, sendotasunez aritu behar da, eta sendotasun hori, oinarri zabal bat eukitzeak
asko ematen du. Hortxe ditugu gaur eguneko hainbat adibidez, esaterako hezkuntza legea, baita ere administrazio publikorako berriki Euskalgintzakeren kontseiluak sindikatuekin egindako dekretu hori, ez da? Bai, hori da, ez, batzuetan ematen du euskara, eta batzuetan ala gertatzen da, segun gauzak nola aurkezten diren, nola kontatzen diren, nola esaten diren, batzuetan ematen du euskara liskarrerako gaia dela, ez? Baina gero bestalde, zu jarri dituzun bi adibide horiek erakusten digute baita adostasun handirako bidea izan daitekela, ezta? Elkarrizketa honetan zehar batez ere autonomia erkidegoaz ari gara orain artekoan, ezta? Eta autonomia erkidegoan momentu honetan eztabaida soziopolitiko handienetako bat hezkuntzaren gainean daukagu, ez? Hezkuntza lege berriaren gainean. Hain justu, kontseiluak hizkuntzaren gainean egindako proposamena izan da, nolabait, azken hilabeteotan ekarpenak, ez, bai alderdiko politikoetatik eta bai eragile soziopolitikoetatik ekarpenak egiten jasotzen ari den une honetan, kontsentsu zabalena daukana, ez? Beste arlo batzutan elkarrekin ados jarri ezinik dauden eragileak ere, kontseiluaren proposamen horretan hizkuntza oinarri duena, hau da, euskararen ezagutza unibertsalizatzea eta bermatzea, ados daude eragile horiek guztiak. Administrazio publikoko dekretuarekin ere antzera, gehiengo sindikalaren babesa dauka, ez, kontseiluaren proposamenak. Beraz, adostasun batzuk egon badaude. Kezka nagusienetakoa ere badelako, ez? Ezagutzak gora egiten duen arren, erabilerak ez doala, edo erabilera ez doala eskutik, ezta? Zer gertatzen den horrekin, eta horrekin lotuta galdetu nahi genizun ere, zenolako lotura duen, ez? Politika publiko jakin batzuk egitea erabilerarekin gerora. Bueno, nik uste dut, hor galdera ikurre handi bat denok daukagula, ziuraski orain ari garelako ohartzen, ze orain erreza da esatea, ez? Ze gaizki kalkulatu zen bere garaian, ez? Egin zeanean ekuazio hori ezagutza handitu ala, erabilera ere berez etorriko da. Ikusi dugu ezetz, ez? Diseinu hori ez dela egiazkoa, ez dela eragingarria izan, eta pentsatu behar da. Nik uste dut, eta gainera, gero eta gaur egungo Euskal Herriko ume eta gaztetxo eta gazteek, ez da bakarrik diglosia gaztelerarekin edo frantsesarekin daukatela. Inglesaren presentziare oso handia da. Eta ez da, hizkuntza kurrikular baten moduan, hau da, nolabait bizitzan aurrera egiteko, edo gehiago jakiteko, edo etorkizunerako proiekziorako, edo ez da, gure garaian ere bazeukan, bere zentzua, momentu batzutan inglesak, musikarekin lotuta eta, baina gaur egun hori guztia gainditzen du, eta gazte gehienentzako, benetan zentzua daukan eta beren bizitzetan txertatuta daukaten hizkuntza bat da, ez? Gorputzean eta gorpuztuta daukaten hizkuntza bat, bizipen bat da. Orduan, hizkuntzek erabiltzeko motiboak behar dituzte. Eta motiboak etortzen dira, batzutan, zentzu materialago edo praktiko edo funtzionalago batetik, baina ez da bakarra. Euskarari gaur egungo testu inguruan nekez gertatuko zaio oso testu inguru eta leku zehatzetan ez bada behar horretatik etortzea erabilera. Baina hortaz aparte, balio simbolikoak, emozionalak, bizipenarenak, hunkidurarenak, identitatearenak ere, hau da, nola lotzen garen hizkuntza desberdinekin horrek ere eragina handia dauka hizkuntzak hautatzerakoan. Oso urrutira joan gabe, hemen 70, 80koetan asko ikusi genuen, ez?
hainbat jendek egin zuen prozesua, nolabait gazteleratik abiatu eta euskaldun bizitzera eta euskaraz ardaztera, ez? Beren burua euskaraz egitera. Horretz zegoen motibo praktiko, funtzional eta alakorik kasu gehienetan, baizik eta nolabait beren buruari eta inkluso beren buruaren bidez munduari beste esanai bat emateko gogoa zegoen. Orduan, nik oso premiazkoa ikusten dut aurrera begira eta erabileran eragin nahi bada euskara esanai, balio, prestigio, erreferente, hoiez guztiez jaztea, ezta? Horregatik, kontseiluak hezkuntza legeari dagokiola osatutako agiri edo adostasunerako edo oinarrietarako proposamen horretan, batetik badago hizkuntza bera, hizkuntza beraz jabetzeko, hau da, egiaz ezagutza on batera iristeko eskubidea ematea Euskal Herritar guztiei, orain beren ikasketa prozesua hasiko duten neskato eta mutiko guztiei, baina baita ere badauka bigarren parte bat hizkuntzari zentzua ematen diona. Hau da, kultur erreferenteen zorua edo jarriko diona. Eta hori hezkuntzan landu behar da, importantea da, oso importantea da hezkuntzan lantzea, baina astialdiko eremu askotan landu behar da. Baita ere, gero eta gehiago denok nolabait pantalla baten bidez bizi garen garai hauetan, ezta? Eta helduekin ere lan egin beharreko kontu batez, soilik belenaldi berriekin ikusi dugulako esaterako administrazio publikoan gertatu dena, ez? Euskara eskakizunekin, zenbatetan batzuek pentsatzen duten ez dela beharrezkoa, ez? Euskara jakitea edo euskara mintzatzea administrazio publikoan ere. Bai, gainera hor ikusten ari gara gauza bat, batzutan joera dugu, ez, hizkuntze auzi hauek guztiak norbanakoen kontua balira begira ikustekoa edo behatzekoa, eta praktika sozialei, praktika sozial orokorrari oso lotuta daude, ezta. Orduan, gauza bat da, hainbat jendek pentsa dezakena edo senti dezakena, bere ez ezagutza horretatik abiatuta, desabantailan sentitzen delako, ez? Bueno, beste bizimoduko beste hainbat arlotan, ez? Haserretzen gara jartzen dizkiguten baldintzekin, ezta? Hori gauza bat da, baina gero beste gauza bat da horri zoru kolektiboan eta nolabait diskurso nagusietan eta egiten zaion irakurketa. Eta horretan oso kaltegarria da azken aldian gertatzen ari den Espainiako botere judizialaren oldarraldi hori guztia, ezta? Ze nolabait gainera Eusko Legebiltzarrak, hau da, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarren borondatearen isla den erakundeak onartutako araudiak hankaz gora jartzen ari da, ez? Horrek oso gutxi laguntzen du, gutxiagotasun egoera horretan dagoen hizkuntza bati, eta gutxiagotasun egoera hori hainbatetan bizi dugun herritar multzo handi bati, bestelako balio eta erabilerarako praktikak ematen, ez? Erabilerarako bultzada hori emateko ere sortu zen Euskaraldia, berriki ere amaitu dela aurtengo edizioa. Zein punturaino bultzatu dezake erabilera horrelako ekimenek zure ustez? Nire ustez, Euskaraldia ekimen interesgarria da, esan nahi dut. Bere abiaburuko ikuspegian badagoelako nolabait praktika individual bat, norberak egiten duen ariketa bat, interpelatzen duena gainera, ezta? Begira, ni hau bizi naiz, euskaraz egin nahi dut nire bizimodua, baina zuk ere nerekin parte hartzea behar dut, elkarrizketa honetan, ez? Zuk laguntzez badidazu, edo zuk eragotz diezadazuke, ez? Nik nire bizi praktika hau aurrera eramatea, ez? Eta belarri prestaren figura ere interesgarria da.
alde horretatik. Orduan, interesgarria da baita ere, badaukalako dimensio kolektibo bat, hau da, elkarrekin egiten dugulako, ez? Eta nolabait, bakoitzak egunerokoan sortzen digun deserosotasun hori, alako, ez? Euskaran ardaztuta bizitze horrek, kolektiboki aritzeak laguntzen du horretan. Hor gertatzen dena da batzutan, alakoak bihurtzen direla, edo bihur daitezkela, azkenean berriro norbanakoen ekimenaren gainean geratzen den zerbait, ez? Dimensio kolektibo hori apaldu egin daitekela, baldin eta eguneroko politika publikoek jario diskursibo guztiak, zer esaten den euskarari buruz, ze benetan araugintza egiten denean, bizikidetzaren araugintza araua jartzen direnean, gure paisaia linguistikoa arautzen denean edo ez denean arautzen, edabidetatik jasotzen dena denean, nolabait bakoitzak ariketa hori egiteko behar duen bultzada motiboa apaltzea, ezta. Orduan ikuste dut ariketa interesgarria da, baina behar du oso kontestu egoki bat, landu behar dena, lantzen saiatzen direna, baina behar bada sendoago landu behar dena, benetan ariketa eragingarri izan dadin, ez? Ardezan zabaltasun handi bat. Euskaraldiaren egun horietan behintzat, Euskaldunok bizi dugun edo pairatzen dugun estres linguistiko hori apaltzen dela esan daiteke, ezta? Baina gero urtean zehar ikusten dugu zen nolako egoerak bizi behar ditugu. Zuk ez duzu horrek baldintzatzen duela gero erabilera? Nik uste dut baietz, ez? Algo askotan aipatu dut, eta oso neuretik da, baina uste dut besteengan ere behin baino gehiagotan, sumatu dudala auzi bera edo ez da. Ni nire bizi moduko oso egoera gutxitan sentitzen naiz inposatzailea, ez da. Ez dut nire burua, norbait inposatzailetzat. Nahiz eta izan ditzakedan motiboak, irakasle izan naizen enean, eta hor nolabait zuk arautzen duzu, zuk agintzen duzu talde baten gainean, eta inkluso pertsona batzuen etorkizunaren gainean ere badaukazu zer esana, ez da. Edo, guraso naizen enean ere, naiz inposatzaile, behin baino gehiagotan ere praktiketan. Baina, benetan nire buruaz inposatzaile sentipena bakarrik izaten dut euskararen ezagutza, baina guztiz bermatuta ez dagoen eremu batean euskaraz egiten dudanean. Ez da, hor sortzen zait, zertarako, molestatu egingo dut, nire kapritxo bat ote da, olako barne mekanismo bat, nahiz eta nire arrazoiak, eta ez asko pentsatu dut honi buruz, euskaldun gehienok bezala, eta orduan arrazoiak esaten dit, ez da hori, baina hor dago, beti ar hori, eta estres linguistikoa nik uste dut parte handi batean hori dela. Batetik sentitzen dugun deserosotasuna, beti aurre egin behar horretan, eta gero ez dugula ahaztu behar, hori da, hizkuntza gutxiagotu bateko hiztunak garela, botere harremanek mediatzen dutela azken guztian praktika sozial guztietan, eta arlo honetan, euskaraz garenok, ez gaude, botere menpean gaudela, ez da? Eta horrek menpean aritzeak eta luzez aritzeak sortzen ditu besteak beste konplexuak, subalternitate jokaerak, eta estres asko. Oso txertatuta dagoen pentsamendu bat da hori, ez da, euskal gizartean. Aintzat hartuta gainera, Euskal Herri osoan ez dela euskara ofiziala, ez? Leku batetik bestera nola datzen den egoera ere. Bai, hori da. Orain arte, iaia, Arabat, Bizkaia, Gipuzkoa zaritu gara, ez da, baina, esan nahi dut, egoerarik
onena daukan eremuaz, ez? Ofizialtasun estatusa dauka Euskarak autonomia erkidegoan, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian hori ere ez, ezta? Nafarroan zonifikazioa dago, hiru eremu, hiru araudi euskararentzako eta injustizia hortik bertatik abiatzen da, ezta? Nafarroako euskaldunentzat. Eta gero Ipar Euskal Herria dago, Lapurdi, Baxenabar eta Zuberoa, egia da, azken urtetako erakunde instituzionalizazioaren bidez, etorri dela gutxieneko politika publiko batzuk egiteko aukera, ez? Nolabait euskararen biziberritzeko politikan zertxo bait jarduteko aukera, ezta? Baina Frantzian ere ikusten duguna da, Espainiako estatuan ikusten dugunaren pareko gauza bat, ezta? Nolabait urratsa aurrera egin ala, segituan etortzen dela kontrako alto emate hori ez, eta han ere botere judizialaren bidez etortzen dela askotan. Orduan, konplexua da, eta askotarikoa da Euskal Herriaren barruan ere egoera, eta gero gainera ez daztu behar, eremuetako bakoitzak nolabait urte asko, hamarkada luzeak daramatzala bakoitzak bere arazo eta zailtasunekin bizitzen aurre egiten, eta orduan dinamika diferenteak sortzen direla Euskararen biziberritze prozesuarekiko ere, ezta? Eta gainera, ez daztu behar beste gauza bat, aldeko edo biziberritzeko politika publikoak ez egiteaz gain, kontrakoak egin direla eta egiten direla. Beraz, baukagu zer egina. Dena dene, Euskalgintzaren Kontseiluak 25 urte, bete berri ditu, Durangon sortu zen tokian bertan ospatu zenuten mende laurden hori. Uste duzu zenolako aurrera pausoak eman dira azken 25 urte hauetan, zentzuk nabarmenduko zenituzke? Nik uste dut zaila da, niretzako bintzat ez da ariketa erreza izaten, ez zein aurrera pauso, zein... Nik uste dut alde batetik gauza bat aitortu behar dela, eta da Euskara eta Euskaldunok, Euskaliztunok eta Euskaltzaleok adibidez, teknologiaren bidez etorri den aldaketa guztira, prest iritsi garela, ezta? Beti esaten da, naiz eta akaso orain arkeologiak beste gauza batzuk erakutsiko dizkigun, Euskara oso berandu iritsi zela esate baterako idatzia izatera, ez? Mendetako atzerapenez. Nolabait erregistro berrien garaira, oin teknologia berria esaten diegun garai hauetara, munduko beste hizkuntzekin batera iritsi gara, eta hor egin dena eta egiten ari direna oso garrantzitsua da, behintzat, tresneria korpusa prest dauzkagu, eta horrek erraztuko digu benetan, bai gizarteragileen aldetik eta bai politikarien aldetik eta agintarien aldetik hartarako borondaterik badago, 22. Mendera begira behar diren eremu guztietan Euskara, Euskaldunok eta Euskaltzaleok toki honean egotea. Argi dago etorkizunean ere, eta dagoeneko heltzen ari direla erronka berriak, ez da, eta izango ditugula Euskaldunok erronka berriak ere, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi kargoa hartu berritan, zer espero duzu hemendik aurrera? Bueno, egia esateko, nagoena da lehen 3 aste hauek pasatzeko sekulako gogoz, ala da, ez da, gaur egun komunikazioaren mundua alakoa da, eta
Iaianik momentu honetan badaukate sentipena lanean hasi aurretik ari naizela hizketan, ez? Eta batzutan pentsatzen dut alferri hizketan ari ote naizen, ez? Orduan, benetan gogoa daukadana da, 3 aste hauek pasatzeko eta isileko lanari ekiteko, hain justu hau guztia ordenatzen. Eta berriro ere ideia bat jarri nahiko nuke, ez da hutsetik hastea, baizik eta kontseiluak eta euskalgintzako askotariko eragileek lan asko daukate jada eginda, esango nuke noranzko bat jarrita dagoela. Esango nuke euskararen gaineko kezkan, diagnostikoan, inoiz baino bateratuago dagoela euskalgintza orotarikoa, esan nahi dut soziala, instituzioetakoa, bakoitzaren barruan sensibilidade diferenteak, eta dagokiguna eta kezka konpartitzen badugu, diagnostikoa konpartitzen badugu, ahalik eta sendoen eta ahalik eta adostuen aurrera egitea. Baidurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, sorte hon, bide honetan, eta eskerrik asko Maika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei benetan. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Esti Linares eta Miguel Aizpuru, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Tanta bat erori da, ta gero beste bat, ta konturatzerako hasi da erreka, hain da moldagarria, hain da malgua ura, ta konturatzerako barrura saratu da. Tanta bat erori da, ta gero beste bi, denak hain juntu baina, bakoitza bere bidetik, jendea babes bila, animaliak hilak, ezin mugizintezken, lekera ia.
Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Miguel Aizpuru ere gurekin, eguerdion. Kaixo, zer moduz? Bueno, zer moduz astelehen hau izan duzu zubia? Bai, bueno, erdi zubia, ez da? Ez dugu esan batzuk akuedukto izan dira, oporrak bezala, batzuk igual ez da oporra, baina gehiago izan dut. Ez azte guztia ez dute izan, baina bai azkenengo egunak bai zubi hartu egin dodala. Bai, ni berdin zubiaren lehenengo txanda eta gero lan egin berriro, así que, bueno, baina astelena, gaurko astelena oso gogorra da, hemen gaude. Gogutzu. Eta Durangoko azokatik ajearekin agian etorriko zinaten gaurkoan ere, izan ere, aurtengoa nahiko ondo joan dela dirudi, horrela diote valorazioek, ezta? Ohiko formatua berreskuratu delako pandemiaren ostean, 2 urte luzen ostean, eta azokaren argazkia estanda egin duela, hala adierazi du Gerediaga elkarteko bozeramaileak, bisitari, salmenta eta giroari dagokionez ikusiko ditugu irudiak. Mintzo direla diote xoriek Esan zer kanta egin dizuten Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek Mendikate lotuta zure zauria nirea da ta kantu hau biona Bueno, gustu ematen du ez horrelako irudiak ikustea, ez? Batzuetan ahaztuta daukagulako dagoeneko zenolako urteak igaro ditugun, ez? Eta kulturgintzaren alorrean batez ere. Bai, justo Migueletan nik guduen komentatzen, ez da sartu baino lehen, ea Durangora hurbilekin garen, ala ez, eta bueno, ea da, pues bueno, gauza batek edo besteak ekarri egin diguna da ez joatea. Bai, izan ditut, ez da, lagun asko joan direnak eta familiakide asko joan direnak, eta uste dut, pues bueno, horrelako ekintzak eta dara parte eta horrela da gure kulturaren parte direla horrelako ekintzak, ez da, denak, ez da, segurenik hemen maikide guztiak joan garela noiz baiten Durangoko azokara, bai instituto garaian goratzen neban, ez da, uiaten ginen eta gure etxako zen, irterarik igual batez ere abenduan ematen genuena eta asko espero genuena. Eta beste aldetik zan baita ere hori alde batetik zan noiz ateratzen ginen eta gero baita ere kulturari ekintzan, ez da? Eta hori ezinbestekoa da horrelako ekintza jarraitzea ez soilik. Eta askotan ahazten dugu eta batez ere gazteak arenok edo ni baino askoz ere gazteagoak direnak, hartzen ditugula horrelako ekintzak betez ere jaialdirako. Eta bai, ondo dago, eta oso, eta giroa apartekoa da, eta denok espero genuen, ez da, egoera zan, baina egia da oso gorrantzitsua dela kultura zen, eta oso minduta geratu egin da pandemia garaian. Eta bereziki, ez da, geuden komentatzen, non erosi biburuako lainez, asko lapurtu egin dago, ez da, bestelako espazio batzuk, bestelako, eta horrelako espazio handi batek eukitzea, non elkartu alzaren, non gainera eske da, batez ere literatura, liburuak, musika gintza, kultura, ez da, nola sustatu kultura, eta uste dut hori berre ezinbestekoa dela batez ere gure kultura mailarako eta nola lotzen garen baita ere gure kulturarekin. Bai, Miguel Barkatu. Bai, eta pandemia ostean hori oso pozgarria da, irudia ikustea, eta, egia da, edizio oso arrakastatxu bat izan dela, ez? Jende pillo, eta, salmenta pillo, eta ni pena gaz geldituna, ze horten ezin izan joan, baina, nik, goratzen dut, nola, nerabeak ginenean, edo txikitan, euskal kulturan, askok instruitu ginela, ez? Edo asko ikasi genuela, Durangora joaten, eta horregatik, hori, placer bat da berriro, Durangoko azoka, jendez gainezka ikustea, eta euskal kultura
euskal kulturaren berpizpena edo pandemia astean. Bai, beldurra ere bazegoelako, zenolako erantzuna emango zuten herritarrek aurtengo edizioari, batez ere online salmentak ere jarri dituztelako aurten, baina ikusi da, ezta? Zenolako erantzuna egon den, aurrez aurrekoa gailentzen dela, ezta? Naiz eta online salmentak ere egon. Azkenean, ez da, uste dut, pandemia eta gero onlinearekin, ni egingo den nire aburuz, baina nik uste dut nirekiko parte asko, nirekin asko identifikatu egingo direnak. Online ja egon zean momentu bat, ja gorrotatzen du genuela, ez da, eta behar genuela pertsonekin egotea, joatea, ikustea, eta ere gehiago, berda, alde batetik uste dut, eta gure kultura, eta ni hori beti, sustatu egin dut, eta askotan ez da, geudenean hitz egiten pandemia, eta goratzen dut, egon nela mai baten inguruan, ez da, eta galdetu egin zidaten, zuk uste dozu pandemia eta gero berriz bueltatuko garela gure oitxuretara, eta nik esan eban bai. Osa, ez naiz, ez da, ez dakit etorkizunari buruz, eta ez dakit igartzen gertatuko den etorkizunean, baina da, eta bereziki gure kulturaren parta delako zen, eta behar dugulako beste pertsona, alde batetik, ez da, gizaki sozialak gara, eta behar dugu beste pertsonengan, eta gainera, gure kultura, eta nola dagoen gure kultura eraikituta, ezin ditugu gure, ez da, sustraiko ohiturak aldatu, hain pronto, eta gainera behar ditugun, ez da, ohitura horiek. Orduan, nik banekien horrelako, ez da, ekitaldiak berriro, ez da, irekiko egingo zirenean, berriro jango ginela, eta beharrezkoa zen, aurrez aurrekoa, eta gero beste, bueno, baita ere dela, hor bertaratzea, giroa ikustea, eta hartzen dugu, eta batez ere dugurango, bihurtzen da, ia, ez da, jai egunak bezala. Bueno, ia ez, jai egunak bezala hartzen dute, eta Durangoko batekin hitz egiten baduzu, Durangoko azoka ia garrantzitsuagoa da, Durangoko jaiak baino gehiago. Eta bertan agertzen den giroa, eta nola sustartzen den, eta nola konektatzen den, eta jendez gainezka egon da. Ia da, igual, momentu batzuk, ez da, oso jendez gainezka egonda, eta ezinezkoa zen bertatik, ez da, ibiltzea, eta horrek baita ere egiten duena da, ez dibatea, baina uste dut beti ipini behar duguna mai gainean dela kulturaren parte, eta baita ere, eta gure identitate, Euskal Herriko identitatearen parte. Durangoko azoka da, ez da, uste dut, erdiguneko ekitaldi bat egiten dela urtero, eta gure identitatearen parte egurtu egin dena. Bai, ados nik uste dut, kulturaren behar handia zegoela, eta bebai, elkarretaratxe, behar bat bebai, eta hori, noski atxeman egin dela. Ez bakarrik Durangon, beste ekitaldi batzuetan, edo jai popularretan, edo orain ikusiko dugu ziur Santo Tomasen, bai, eta, bebai, alde negatiboa bat jartxearren, txedana ez da polita, nik uste dut bebai, nire kezka gutxienez da, igual askok egun hauetan bakarrik goratzen dutela euskal kultura eta kontsumitzen dutela euskal kultura, liburuak, musika eta gero urtean zehar, ez dakit, hasten dira, edo eta, ez daukate, ez dakit, gogo horiek kultura kontsumitzeko, ez da, ezin dugu dana jarri bakarrik esperantza guztiak eta ekimen guztiak jarri bakarrik urteko egun hauetan, ez da. Nik uste dute, kulturaren lan hori eta kulturaren kontsumo hori fomentatu behar dela urte osoan zehar, ez da. Eta bebai beste alde negatiboa bat ikusten doala, eta gainera artista askok eta idazle askok aitortzen dutena da, presio hori, ez da, edo eta presaka egoten direla beti Durangon zeo zera orkesteko urtero. Eta hori bebai ez zaidu gustatzen. Ez dakit, nik uste dute, dinamika horiek ez direla honak, artistek eta idazleek eta behar dute bere prozesuak, eta bere denbora, eta ez jarri mugak, ez da? Hausnarketa hori ere, ondo ekarria gaurko egunerako, eta aipatu bezala dena den hausnargunea izan da, aurtengo Durangoko azoka, idazlentzat, editorialde txikientzat, musikarientzat ere, beraien krisi partikularra bizitzen ari direna, ez, euskarriekin, CD-ak dagoeneko agian ez direla hainbat saltzen, baina dena den bultzada izan da Durangoko azoka aurtengoan ere, eta talde txikientzat ere, edo hasi berrientzat ere izan da parada, ikusiko dugu. Bulke taldearekin izan delako musika zuzenean Koldo Otamendi aurkezlea. Udara aurretik atera zen, eta etengabe aritu zarete diskoa aurkezten, nola joan dira aurkezpenak? Primeran egia esan, kontzertu gehiagi jo dauz, así que on momentuan gabiz lasaiago, eta ez dakit nozarten garen hola, baina
izan denez matraka bat hor egotea azte bururo jotzen pasako dugu bolada bat lasaiago. Lehenengo aldia Durangoako azokan, Bulk taldea bezala, ze giro, ze esperientzi? Basako peina egia esan, 2019tik ez da egin ez da. Orduan nik uste, atzo jangitza gonzan eta esan zan bebai asako jende gonzala. Eta printzipioz ordu batak dira edo eta jende pilo bat, egi. Eskertzen dut hemen egotea, beste album baino. Esan daiteke, estan polita jarri dezutela, Bilbo aldeko lau talde interesgarri, hemen batekin interesan bakoitzean, eta beste aukera bat, gaur egun egiten ari den musika ezagutzeko, ez? Bai, eta bereziki, estanaren presioa garestian ez, lagunen artean askoz merkau bat. Eta hori, eta gaina lagunen artean, kriston giroa. Willy Salboan, lagunen artean. Oso Andoni, eskerrik asko hemen, Bulken diskoa daukazue, eta urrengo taldearekin jarraituko dugu hemen. Eskerrik asko. Horrelako talde txikientzat ere aukera paregaba, ez da, Miguel? Bai, eskaparate derra da, talde berrientzako, edo eta, eta esain berrientzako, bai, ez da, justo hemen, Bulken kasua, orain izen hartzen ari duen talde oso potentea, gero ikusten genuen hor Willis Dramonen kamiseta, beste talde oso interesgarri bat, eta, haientzako, oso hori, besan duan moduan, eskaparate derra zen, eta igual CD-ak ja ez dira saltzen, baina igual beste formatu batzuk, adibidez viniloa, eta euskarri digital berriak, horiek badago merkatua eta mugimendua, eta promozioa egiteko, egun oso onok dira musika talentzako, noski. Egia da viniloa voltatzen? Hori horrezik barri gindet, esan dudan vinilo ostras ego, zein vintage dagoen ez da horrelako formatu, baina asko, orain gira gehiago ez da CD-ak eta beste viniloak erosten ditugu, baina hartu nahiko nuke ez da Miguelek lehen aipatu egin duen gauza garrantzitsu bat, eta dela sormena, eta nola hartzen dugu ez da kreatibitatea eta sormena, eta nola ipintzen dugu ez da askotan kapitalismo eta gure giroa eta produkzio lehentasuna ematen diogu kreatibitate eta sormenari, eta horrelako kultura egia da oso garrantzitsua direla egun hauek eta ezinbestekoa da horrelako ekitaldiak egitea, baina ez estutzea eta bakarrik mugatzea kreatibitate eta sormena momentu honetarako zen, eta bestela ekertzen dagoena da alde batetik presio garrantzitsu bat, eta uste dut horrela sormena benetan, ez da, abia puntutzat izatea guztiz kontrakoa da, eta bestaldetik produktibitatea nola ulertzen dugun, eta hori uste dut bestelako ez da ekintzak, izatea egun bereziak, eta horri buruz izatea espazio berezi bat, baina ez mututzea eta mugatzea horretara. Ez da interesgarria da, azken finean bebai, honako ekitaldiak, pizka bat logika kapitalista hori badute, ez? Produzitzearen eta saltzearen, merkatuaren logika hori, baina egia da, ezin duzula, sartu behar zarela jokoan, ze bestela ez haude presente eta euskal kultura ez dago presente, eta egia da, oreka bat bilatu behar dela, ez da. Eta uste dut, Durangoko azokak lortzen dagoela, oreka bat, baina egia da atzean dago esenak nola bideratzen dituzten mezuak, eta batez ere nola mugatu sormena, uste dut hor, baina da baita ere gure sistemaren parte eta nola gaude, danak ez da, gaude horretara mugatuta, ni baita ere irakasle modun, dauzkagu deialdi batzuk, egin bat ditu gauza batzuk, eta nik aldi ikerketa bate ere egitzeko behar dut denbora gehiago, baina uste dut, hor ez da interesgarria da, eta da atzean ez da, ikustenen ditugun gauza horik, baita ere horri buruz hitz egitea, interesgarria da iruditzen zait. Ados, nik bizi izan dute barrutik musikaren mundua gainera, eta argi daukadana da, artistei, musikariei, ez aiela gustatzen presio hori, ez presioekin lan egitea, eta prozesu horiek muga batzuekin egitea, ez da, azkenian oso prozesu librak dira, eta bakoitzak bere epeak ditu, eta kreatibitatea ezke ezin dozu dinamika horretan sartu, ez da, horregatik pizka bat kezkatzen nau, ez, jartzen diren presa horiek, eta atera behar dugu aurten zeo zer, urtero diska bat, urtero liburu bat, eta
ez dakit, ez nago oso ados, ez? Baina euskartasun horretara, ez da, gaude oso mugatutan. Nago orain pentsaten zuri entzun da, adibidez, ez da, diseinadore grafikoak, ez da, kartel bat behar dugu eta izan behar da superona, eman behar duzu justo, ez dakit, irudia, hitz batzuk, eta da, bateko gauza bat, ez da, eta behar duzu, hau egiteko, bi aste, orduan. Non gauden eta zein momentutan gauden, eta uste dut horrein, eta lotuta, ez da, internetarekin, gaude oso modu, askartasun horretan sartuta, eta ez da, gurpil horretan sartutan, eta benetan paratzea, eta esatea prozedura pertsonala edo kolektiboa zerbait egiteko, ez dakit, benetan errespetatzen ditugun denborak. Bai, errebindikatu berda hori, ez, gelditxoko eskubidea, eta hori da, oso zaila da, aitortu behar dugu. Baina horre errebindikazio polit bat dago, eta gainera hori, bizi dugun dinamika horretan, mundu horretan, ez, danok presaka, danok, ez dakit bete estres horrekin, antsietate horrekin, uste dute, ez bakarrik artistek, eta idazleek, ez, nik uste mundu guztiak duela eskubidea, ez, izan behar duela. Bai, hori behaldea, ez, aipatzea arren, baina orokorrean eta aipatu bezala Durangoko azokak utzi duela zapore gozoa aurtengoan. Gaiz aldatuko dugu eta Zokizedetzaren krisiaz ere arituko gara, dakizuenez duela astebete, piztutako krisi hori Donostialdeko esian, kargugabetzeak izan zirelako eta ondotik etorri zirelako ere dimisioak eta 5. egunez bertan Donostiako ospitalaren aurrean elkarretaratzeak egiten ari dira, zuzen ere kargugabetze horiek deusestatzeko eta berrartze horiek aldarrikatzeko. Oraingoz, aipatzen dutenez, ez dute deirik jaso ez, Osasun Sailetik ez da Eusko Jaurlaritzatik ere ikusiko du. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu. Zerbitzu buruek euren protestei utzi diete goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian. Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartitzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorioz zuzendaritza talde ia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak agerraldia egin zuen esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jarduketa, koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun Sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buren aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen astelehen honetan egin duten bezala. Zerbitzu buru ez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek. Kargugabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testu inguru honetan azken egunotan Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da. Era horretan Inigo Urkullu lehendakariak gogorarazi du Osasun Saila eta Osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontze saiatzen ari direla. Baina oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deirik jaso. Era berean kexu dira Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak eta Osakidetzak ez dietelako erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Zerbitzu buruen hitzetan hurbiltzeko borondaterik ez diote ikusten Osakidetzaren zuzendaritzari. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Horixe egoera, kargugabetzeak izan ziren, eta hitz egiten ari da ez, berrantolaketa prozesu bati buruz, plan estrategiko jakin bati buruz, zenolako irakurketa egiten duzue gaiari buruz? Nik hemen takto falta ikusiote zeren eta, egia da, Jaurlaritzak baduela eskubidea eta legitimitatea aldaketak egiteko kargu hauetan,
Baina, claro, gainera oso delikatu den zerbitzu batean, elkarrizketa beharrezkoa da ez. Eta hemen nik uste dute, beharrezkoa esen zute bat sortu dutela aldaketa hauekin. Ez da, nik espero nuen elkarrizketa gehiago, kontsentsu gehiago segia da. Aldaketak behar direla, aldaketa sakonak Osakidetzan, ez da, danok ikusi dugu gertatu dena azken hilabetetan, eta pandemiatik, eta inbertsioa behar da, aldaketa behar dira, plan estrategiko horiek, ez da, baina horrela ezin dira egin. Eta, nik uste eta azkenean sortu dela, zute handi bat, eta errealitatea da, Osakidetzako, Donostialdeko arduradun ia guztiek aldaketa hauen kontra agertu direla, ez da. Ikusiko dugu orain segertatzen den, zute hau zabaltzeko arriskua badago, eta beste ambulategietan eta beste ospitaletan badago bebai aserrea, ez da. Ikusiko dugu Jaurlaritzak nola jokatzen duen orain, Urkulluk deiari emandako elkarrizketan atxo, agindu du elkarrizketa gongo dala, eta bebai hor erdian dauz aurrekontu berriak, agindu den inbertsio berri hau, zenolako efektua duen zerbitzu publikoan, eta bebai plan estrategiko hori. Ea zutea baretzen dan, ala kontra, aserrea handitzen dan, ikusiko dugu hurrengo gunetan. Bai, erabakigarriak izango dira, eta orain arte elkarrizketarik ez egon izanak ez, sua gehiago piztu duela ere esan daiteke, ikusi ditugu edo entzun ditugu adierazpenak ez, langileen aldetik esan ez, kudeak eta diktatoriala egiten ari duela osasun sailak, goitik beherako erabakiak hartzen dituztela. Ni betzatik joango nintzateke, ez da? Zen eta azkeia da, zehaztapen konkretuak eta zer gertatu egin den, ez da? Zehazki eta zein den zergatia, nik ez daukat filtraziorik, ez daukat hor, ez da? Ez binkulos izena, ez da? Eusko Jaurlaritzakoekin, ez da? Eta Donostiko ospitalekin, orduan, zehaztasun konkretuak nik ez dakizit, baina bai dala oso representatiboa, signifikatiboa, egin den, ez da, ekarpena eta bateratze hori, ez da, lankideen artetik, eta esatea, zer gertatu egin den, zergaitik egin dut zuen hau, eta batez ere, eta ikusten edo islatu ari dena, eta hori bai alde batetik eta beste aldetik dala, hartu egin den erabakia, izan da erabaki unidirekzionala, non hartu egin duten, ez da? Hau pentsatu egin dugu, ez dugu, ez da komunikatu eta bapatean esan dugu, ez da, komentatu egin dutena izan dela koordinazio falta egon dela edo horrelako zerbait, baina, zehazki edo ez dago atzean edo ez dute ipini mai gainean gutxienez, ez da publikoki zergaitik eman den erabaki bat, ez da? Orduan, hor ematen dena da botere asunto bat. Eta botere eta askotan, ez da, hitz egiten dugunean botere, ez da, banaketari buruz gaude hitz egiten hemen alde batetik nik uste, segun eta nork dagoen ez da, gobernuan egon behar dira gauza batzuk estableak direnak eta iraunkorrak direnak. Eta aldatu egin estean, ezinbestekoa da koordinazioa, akordioak eta betziziki bertako lankidekin lan egitea eta hitz egitea. Eta haiek dakite da segertatu egin dena. Beste guztia eta egiten den beste modu baten eta egiten den ez da, unidizionala eta goiko, beheko, ez da, erabaki bat, non ez dana hartzen, eta logikoa da, ateratzea, eztabaidatzea, eta kanpoan ikustea, aipintza segertatzen den. Izateak ere eskatzen duena da gardentasuna, ez? Horrelako kasuak izaten direnean, ulertzeko, ez? Zer ari den gertatzen? Gardentasuna eta zerbitzua hobetzea batez ere, ez da? Ez que, karo, oso, lehen esan dudan moduan, oso gai delikatua da, ez? Eta, prozesu hain konplezu hauetan, ez da? Eta zerbitzu publikoan, ezinbestekoak diren zerbitzu publikoan, nik uste beharrezkoa dela, ezinbestekoa dela, kontsensua, ez? Kontsensua agintari eta profesionalen artean, eta horretarako ze behar da, elkarrezketa maila, dialogoa, eta batez ere, hori, hitzegitea, ez? Hitzegitea, eta dauzen beharrak Osakidetzan aztertzea, eta profesionalekin aldaketak, behar diren aldaketak, hori, kontsentzasea, baina, klaro, kasu honetan ez da horrela izan. Tarduan, nik ulertzen dut kezka, ulertzen dut profesionalen aserrea, eta, zeo zer, ez dakit, zeo zer aldatu behar da, interlokuzio honetan, eta espero dugu hemendik aurrera dialogoa ikustea, eske bestela, hori, zute hau handituko da, eta gainera, jokoan dago, osasun publikoa, zerbitzu publikoa ezinbestekoa, eta azkenian jendearen osasuna.
Ikusiko dugu nola eskatzen den korapiloa egunotan, gaurkoan ere zerbait adierazpenak egitekoa delako Gotxone Sagardui, ikusiko dugu ea norabide aldaketarik ematen den gai honetan. Gaitxaldatuko dugu eta garraio publikoari buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, izan ere gaurtik aurrera eta Gasteizten soilik hiri autobusak doakoak izango direlako 12 urtetik beherakoentzat, egun 5 urtetik beherakoentzat badira doakoak, baina balanga hori handitu da eta gaurtik aurrera 12 urtetik beherakoek doan hartu dezakete hiriko autobus hori, ikusiko dugu. 12 urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Gasteiz da Euskadin neurria onartu duen hiriburu bakarra. Gasteizko alkateak, Gorka Hurtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida hasi zenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta etzen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauza korrela, Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute doainik garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere, eta aurrera eraman dute proposamena. Txartela 5 eta 11 urteko adin tarteko umei emango zaie, izan ere 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Bueno, zer iruditu zaizuen neurri hau? Ezinbestekoa, baina bai hartuko nuke zer dagoen atzean, eztabaidatzeko eztabaida. Alde batetik, Bilduk proposatzen zuena zen, doako, doako, bueno, garraio, zer den garraio publikoa? Hori izango beharko ginen, astea zer den garraio publikoa, eta nik ez dut ezagutzen inon, non garraio publikoa guztiz doakoak dienik, guztiz, esan gure dut, egon alda gutxienez zerbait ordaintzea, eta nik uste dut horri buruz berba egingo beharko genuke, eta askotan hitz egiten dugu garraio publikoa, eta alde batetik garraio publikoia gehienek enpresa pribatuak eramaten dituzte. Alde batetik eta orduan enpresa pribatuak eramaten dituzte, irabazi batzuk egon behar dire, gero baita ere daukagu, gure aurrekontuak eta aurrekontuak ez da danatarako heltzen, eta bestelako baita ere, diru sarrerak izango beharko genituzke estatuan, eta gutxienez igotzea ez dago dauzkagun tasak eta dauzkagun impostak. Orduan, baita ere, hitz egiten dugunan garraio publikoan eta eskatzen ditugunan gazak doakak izatea, baita ere ikusi behar dugu nola moldatzen den gaizate estatua, eta ez dela gauzak ateratzen, eta niri baita ere gustatuko hitzaidake gauza asko doakoak izatea, baina nola, alde batetik, sakabenetzen dugu dauzkagun diru sarrera horiek da eztabaida bat, eta beste aldetik nola lortzen dugun diru sarrera horiek izatea doakek izateko. Beste aldetik, 12 urteko baino azpikoak izatea, uste dut oso nadala, baina beti nik ipiniko nituzke igual, hor dago, non ipini muga, igual nik 18, ni pentsaten dut nik 16 edo 17 urte nituenean, paganekoa dela, eta oso ondo etorkiko litzaidake, eta gainera ikusita pizka bat, eta hori ikusita Gasteizko baita ere, nola den erdigunean, eta bai edo bai behar dozuia beti autobusa edo zer egiteko, adibidez Gasteizen. Bilbo, eski desberdina dira Gasteiz eta Bilbo, baina egia da asko erabiltzen dutela autobusa, eta igual bezka bat urte gehiago ipiniko nituzke, bai. Baita ere ipiniko genituzke besterako zenola diren tiketak eta zenbate, bai hor, uste dut baita dagoela eztabaida. Ez da soilik doakoa izatea, baizik eta zenbat ordaintzen dozun, eta bidai batentakit, eta nik uste dut hor gure Euskal Herria mailan oso garestia dela. Egia da, orain ikusten ari gara, ezta? Gobernuen aldaketei batekin baita ere eztabaidak ekarrita zer den garraio publikoa, gauzak asko, ezta? Baretu egin dira eta aldatu egin direla, baina ezinbestekoa da estrategia gehiago ekartzea. Bai, niri konkretuki Gasteizeko udalaren neurria edertu iruditzen zait. Baina espero dut lehen pausu bat izatea, ezta? Nik uste dut bidea izan behar dela presioak murriztea garraio publikoan, ezta? Edo gutxienez, azken hilabetetan ikusi ditugun laguntzak,
estrukturalak bihurtzea, ez da, gelditzeko etortzea. Zeren eta nik hemen ikusten dut kontraesan bat, ez? Askotan esaten zaigu, hori, garraio publikoa sustatu behar dela, kotxea etxean utzi behar dela, askoz gutxiago erabiltzea kotxea, edo zuzenean ez eukitzea kotxea, eta beba hitz egiten da, ez, hiri handietan, kotxea debekatzea, ez da? Orduan, niri oso ondo iruditzen zait hori, baina hori egiteko egin behar duzuna da garraio publikoaren prezioa jeistea, laguntzak emotea, ez dakite, edo biletaren prezioa jeitsi, edo laguntzak jarri, ez dakite, rentaren arabera egin alda, modu asko daude, baina ezin duzu gaur egungo prezioetan utzi, ez da. Eta gainera ere, frekuentzia gehiago behar izango dira, eta linea berri asko. Orduan nik uste dut hori izan behar dela bidea, batez ere daukagun krisi ekologikoan, ez da, eta ondo dago pauso hauek ikustea, instituzioek neurri hauek ikustea, baina uste dut ambiziosoagoak izan behar direla, eta haratago joan behar dela hurrengo hilabetetan. Esaten duzunaren ildotik, ez da, garraio publikoa indartu behar dela era estruktural batean, eta neurri horiek, bi helburu horiek bat etorri behar direla, ez? Kotxea aldentzearena eta garraio publiko hori indartzearena, trenbide sarearekin argi ikusten da esaterako zer gertatzen ari den. Eta are gehiago, ez da, nik ipineko naiz berriro, ez da, eta askotan hitz egiten dugu kanpotik, eta, zuk zer egiten dutzun, ez da, zure, egia da pandemia eta gero, asko areagotu egin da, adibidez, kotxearen erabilera. Eta nik ipineko naiz, ohitu egin naiz, adibidez, nire kotxea gainera, lehen igual ez neukan, ez da, garaje bat hemen, gero pandemian hartu egin eman garaje bat, orain zergatik utziko dut. Orduan, gauza asko, ohitu egin gara, ez da, kotxera hiltzera eta behar dugu, eta orain uste dut gasolina nola dagoen, ez da, eta garraio, ez da, horrelako, ez da, uste dute horrelako estrategiak erabiltzea, eta nik entzuten ari naz, orain askoz gehiago merezi egiten da, adibidez metroa erabiltzea, autobusa hartzea, trena erabiltzea, kotxea joateari baino, orduan, uste dut aldaketa hori poliki gutxienez, ez da, daukadan hurbileko egoerengatik konparaketa bai ikusten ari aldaketa bat, hori bai, gero makro, ez da, makro ikusiko barko genituzke estadistikak, baina daukagun egoeraken, hau da, gasolinaren krisiarekin, eta baita ere, ez da, daukagun krisi ekonomiko hurbiltzen ari denarekin ezinbestekoa dira bestelako estrategiak eramatea eta nola lehen ipintzen genuen ez da diru sarrerekin nola moldatu eta nola banatu dirua. Bai, egia da askotan gobernuek esaten dutela, eske oso garesti irteten da, hau, eta egia da, garesti dela, eta gasolina bakigu danok ze prezio duen, eta zerbitzu hauek mantentzea ze prezio duen bebai. Baina egia da, Euskal Herriko instituzioek dirua badutela momentu honetan, badauz hor remanente batzuk, badauz presupuesto aurrekontu ambizioso batzuk eta expansiboak ez da. Orduan hori aprobetxatu alda, eta aprobetxatu aldugu bebai gure zerga sistema dugula, gure foru aldundiak, eta Nafarroan ere. Eta hori aprobetxatu alda, sistema hobe bat eraikitzeko, garraio publiko sistema hobe bat eraikitzeko. Nik argi ikusten dut, eta zerga sistema okitu behar bada etorkizunean, igual okitzeko momentua helduko da, bai? Bai, ikusteko dagoelako ere, egun indarrean dauden deskontu horiekin zer gertatuko den aurrerantzean ere, baina ikusi da ez gizartean zenolako arnasgunea eman duten ere. Eta garraioaz hitz egiten ari garela, ez dugu alde batera utziko abiadura handiko trena, horri buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, aitzakiatzat hartuta, HTaren obrak berehala eta behin betiko gelditzea eskatu dutela Iruñean, manifestazio irudimentzu batekin ikusiko dugu. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro, estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAen 151, 385 milioi euro, eta salatu nahi dugu
ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara, hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Aurrekontuei buruz hitz egiten ari ginen, ezta? Zertara bideratu garraio publikoa indartzeko, nola egin, eta hoxe, Iruñan egindako... Kasu honetan, lehenik eta behin nik uste dut aitortu behar dugula HTA akats larri bat izan dela, ezta? Eta gainera instituzio batzuk bai aitortu dut, ez? Txarto egin dela proiektu hau, eta igual egin behar esala, ez? Baina hau esan da, nik esango nuke ja, momentu honetan bertan bera guztia dana, nik ez dio zentsu asko ikusten zezke milioi eta milioi asko inbertitu dira, eta ja, eske zaizu bestirten bieri gelditzen eske bukatu behar da. Baina agia da izan dela, broma handi bat, ez da, eta epeak ikusita be bai, hori, inbertutean diru osoa, eske zen beharrezkoa ez. Ikustiz, eta ni Miguelekin entzun da, errebindikazioak ikusten eman, nik ikusten dut. Aspektu sozialak, zen garrantzitsua diren, baina ezkeia inbertituta dau. Zerbait egin behar da gana, inbertsia jarraitu behar dute, zen eta orain ez deko logikarik, zen eta horre eramaten digu adibidez ez dakit zenbait reportuak ditugun, ez da, estatu mailan eta ez direnak erabiltzen eta inbertsioa galanta egon zan, eta hori gero zertarako, ez da, orduan. Hori ja badagoela egina, ja dagoela dana planifikatuta, inbertsioa jarraitu, baina hor dagoen atzean da zemotatako gizate sistema nahi dugun eraiki, ez da, zeri emango diogu lehentasuna, nori inbertituko dugu, nola sartuko diren dirua eta nola kanporatu diru hori. Eta nola kanporatu diru horretan, gaude momentu baten gure gizte, eta nik horren ipiniko dut, nik urbileko dagoen, ez da, Bilboko hiriburua. Zertan bihurtu egin da hiriburuan eta zeri ematen diogu lehentasuna. Daude, hainbat aspektu sozial, ez da, Bilboko hiriburuan, non adibidez ez daukagu, ez da emakumen etxe bat. Adibidez, ipintzearren, ez da. Ez daukagu, adibidez, hainbat elkartentzako espazio gune konkretu bat. Ez daukagu, baita ere, diru laguntzak, elkartentzako, gestiorako, ez dira bideratzen. Aldiz, adibidez, super arro gaude, zeta egiten ari gara makro kontzeptuak, makro ekitaldiak, makro, eta orain Bilbon, eta askori ni entzun dudana da, orain Bilbo ipintzen dugu ez da mapan. Orduan, nola eraikitzen ari ditugu alde batetik hiriak, zer dei ematen ari gara lehentasuna, eta orain gure gizartean zer dauka lehentasuna. Eta orain da, dirua batez ere, baina dirua horrela handira eramatea, ez aspektu sozialak eta, klaro. Baina zertarako, ez? Klaro, eta zertarako, eta ez badugu, beti da, zer badugu zaintzen gure gizartea, zertan bihurtuko gara. Bai, dala momentu, eta baina baita ere oso lotuta dago nola bizitzen dugu gure. Da, momentu konkretu bat, diru asko ematen diogu, ez da bekete ipinko dugu mako kontzeptu bati, baina zein garrantzitsua izango litzateke ez da, epe luzerako zaintza hori sustatzea. Eta gerorako askoz gehiago ematen dizu epe luzerako zaintza momentu konkretu bat baino, ez da, baina horrek eraikitzen du baita ere gure ohiturak, geuk identitate modun, eta horrek hartzen dagoena, eta hor gainean ipintzen zirenak, bai behar ditugu aspektu sozialak, baina nik Miguelekin nago, gauden momentuan ikusita, egin desatela, amaitu desatela, behingoz ez da, zerbait ez dela, inoiz amaituko badirudi ez dela, noiz amaitu desatela, eta ikusiko dugu gero zemotatako dirua ematen duen baita ere. Guztiz adoz ez niri makroren politika hauek ez zaizkit inoiz gustatu, egia da, ez dik esan duen moduan. Momentuan oso mediatikoak dira, baina ez dira epe luzerako politikak, eta momentu honetan epe luzerako politikak behar ditugu. Orduan nik instituzioi eskatzen direna da etorkizunerako politika sozialak, eta politika sozialak indartzea eta epe luzerako politikak egitea, ez da. Eta makroproiektu hauek eta obra faraoniko hauek betirako baztertzea.
A ber, ez dakit, ikusiko dugu, ez hau bai, krisi aurreko politikak izan ziren diru askoz zegoen momentu batean, eta, bueno, nik uste dut ja urren urteetako espero txipa aldatzea instituzioetan eta gobernuetan. Ikusiko da. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia. Esti Linares, Miguel Aizpuru, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eta jarraian, eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.